Kaixo unai. Kaixo, Eugeni, zer moduz? Onotazu. Hemen gaude Eugeniren txokoan azken. Hala, ikusi duzu, Bai, sartu eta venga, elkarrizketa zuzenean. Bai. Une huesi argazkilaria saltuko nolatan asezine mundu honetan. Bueno, esan behar dut argazkiak eta bideoa egiten dutela, bi gauzak. Hasi nintzen, dena bezala, bidaiatzen zaudenean, oporretan eta hori, beti gustatu izan zait argazkiak ekatzen, eta orain dela 20 urte edo hasi nintzenean, lehenengo soldatekin bidaiatzen, oso nire kamera txikiakin hasi nintzen frogak egiten, hola profesionalki eta serio ja, igual 10 urte ja eramango ditut. Zer ikasi zenuen? Ni ikasi berez diseinu grafiko ikasi. Eta gero argazkilari dena egin dut nire kontu edo tutorialekin internet bidez, eta esperientzia hartu, praktika real, esaten den bezala. Azken finean mundu hauek praktikakin ikasten. Hori da. Teoria igual dakizu pixkat, baina gero egin barzea matxakar. Bai. Nolaten ebagoki zenun diseinu grafikoa ikastea? Hori erabaki bat izan zen, zaudenean institutoan eta dakizu zer egin, en plan mitiko tutoreak, en plan, zer gustatzen zaizu, niri marrazketa, marrazketa zer ikusia zukan pixka bat, artes grafikaz munduan sartu nintzen eta diseinu grafikoa. Eta horrendik jarraitzen lan egiten. Zer hemen dizu gauza asko egongo zizun diseinu grafikoak, baina zer deskubritu duzu adi esker. Nik uste gaur egun naizena argazkilaria, hortik handatorela, zertik egite dituzu diseinua, beti zaude argazkiak ikusten, interneteren beti daukazu hor aurrean, eta nik uste ere hortik handatorri zitzei dela. Komentatu dituzu argazkiak eta bideoak. Jendea oso, inozentzea da, orokorrea, eta izaiten du. Nahiago dut bideoa ezin dira konparatu ez. Ez. Gainea, nahi gertatzen zait askotan, joaten naizela argazki sesio bat egitea eta esaten diate. Ere nahi ditut bideoak baina ez da berdina. Kamera igual izan daiteke berdina, baina konzeptua ez da berdina. Eta ere, adibidez, bideoa grabatzeko daukat estabilizadore bat, tripodeak ere eman behar dira, ezin dira eskuz egin bideoak, bestela gehatzen dira mugitu. Eta konzeptua asko aldatzen da, argazki bat posible duzu egin edo zer paretan, baina bideoa behar duzu leku polit bat, leku pentsatua, desberdina da konzeptua. Zuk adibidez, sesioak nola antolatzen dituzu. Adibidez, nik egite ditut modako sesio asko, eta hor da marka bat dagoela atzetikan eskari bat egiten, eta hor naiz bezer bat bezala. Eta gero ere egiten ditut, adibidez zure kasuan bezala, kolaborazioak, eta nola naiz, ez dakit nola esaten den euskeraz. Erderaz esango dut, creador de contenido comercial, beti nago gauza realak ikusten eta pixka desberdinak ez izatea beti neska bat ondartzan, ez? Orduan, zure aukera ukino denean, ederra ikusi. Esketu nuen, biara pixka gogoratu diola, baina hauen hori. Bueno, horrein dingo ditugu argazkiak eta beatuko dira elujo. Oizania, gozutuko dira. Igual zaziazu baina negatuko dizu, zer eman duzu mundu honek. Ze galdera... Ze galdera zaila. Zer eman dira mundu honek? Ez dakit, gauz polita asko, ez dakit. Nei adibidez asko gustatzen zait naturara joatea, eta movida honekin, COVID-aren movidakin, oraindik gehiago joan naiz
mendira. Eta geroz eta gehiago apreziatzen dut daukagun lurra eta oso pozik nago bizi naizen lekua. Argazkietan ere hori isladatuko duzu. Karo, bai. Niretzako mendian egotea, nire pasioa egiten, mendian ibiltzen, eta ere argazkiak egiten da, vamos, osea, joaten naizenean neskarekin eta horrekin, osea, nago en el momento más feliz, osea, esaten nuen bezala, nago super pozik. Umeak ere ikusiko zaitu argazkiak egiten. Bueno, nik oso txikia da, osea, ez dauka urte bat, baina ja joaten geha ja motxilakin eta bai. Zuko adibidez, sesio batean zer aholkatuko zenuke zure Modeloai. Modeloai edo jendea zegoetan suposatzen den beti ideiak ez dira oso argi edukiko, Bai, beti, osea, sesioa bat egin horretik ez zoaz zuzenean argazkiak egitea, beti sortzen dut historia bat bezala eta beti adibidez, zure kasuan, nire esatik zut babian nahi dut egin hau eta beti bihatze ditut ere adibideak, zati nahi gustatzen zait historia real bat bezala egitea, hasieratik bukaera arte, eta baita ere modeloa eroso egotea, orduan beti bilatzen dut gehiago aktuazioa bezala izatea, eta ez bakarrik guapo ikustea, ez? Osea, historia bat, konbertitzea argazki sesioak historia bat bezala. Argazkia nik ikasi dut gauza bat argazkiakin. Argazkiak asko esan nahi dute. Nik lehen argazki bai hartzen du, ikusten du eta oso bala argazki bat ez, baina kontu batu naz ikuspegi agatakotik ere gola zerbait magikoa edo askoz gehiago da, Bai, askoz gehiago, eta geroz eta gehiago dakizuna, geroz eta gehiago begiratzen duzu zer dagoen hor batzean. Adibideza, joaten bazea museo batea kuadroak ikustea, eta ez badago ekizu ezer arti buruz, ikustituzu kuadroak eta urrengoan, argazkitan berdinak eta zen da, osea, fijatu barzea, detailletan, zekati daude gauza, puntu bako izan, dena dauka bere sentidua. Gauza bat, unan behin sesioa bukatuta, horrez da amaitzen dena, gero dago edizio lana, editatu argazkiak, bideoak, horrek lana suposatzen du, ez? Bai. Ni beti esaten ez, edizioa eta argazkiak, denbora, ia berdina ematen du, inkluso igual gehiago. Eta ikuste dut hori ere, jendea igual ez dula baloratzen, zati nik notatu dut eta adibidez kabreatu egin naiz askotan sesio batzutan, igual argazkiak entregatu eta, igual egon 2-3 ordu argazki sesioak editatu eta bidali modeloai eta modeloa hartu argazkia eta jarri filtro txuri beltza eta Instagramean igo. Eta en plan, hori egingo bazenu, abisatu eta bukatuko nuke en plan 5 minututan. Ez naiz egon behar hemen koloreak ikutzen. Eta, orain gaur egun berdin dit, pero jendea ez du baloratzen dagoen lana atzetikan. Eta aurretik ere, Dagoen lana, opakotasuna, kalitatea, argia, ez geratzeko oso desitxugatuta, pixelak eta hau dena esaten dut, bide honekin ez dugu mundua konponuko. Baina behintzat aipagabiak izateko kontua izakatu agazkilaziak sekulako gogaberak bizizan behar dituzuen. Bai, historia asko daude atzetikan bai. Lana entregatu eta igual ez erantzutea edo igual erantzutea, bai, asko gustatzen zait, baina gero igual
ez dituzte erabiltzen, eta bueno, beti daude komediak bai entregatzerakoan bai. Zer musika entzuten duzu, unai? Ba, bida, nik argazkitan ere hasi nintzen ere musikaria nintzelako. Aba! Bai, hori ez dituz esan, bai. Ni gitarra jotzen nuen Errenteriko bi taldetan. Eta hor hasi nintzen, ba, rock eta metal taldeko, ba, Oarsoaldeko eta Donostialdeko taldei argazkia bateatzen. Eta egon nintzen igual, ba, 6-7 urte en el mundo underground. Argazkiak asko egiten. Ba, eta gustatzen zitzaidan gehiago talde hola umilei argazkiak egitea, talde importantea baino. Eta ze entzuten dut? Ba hori, jarraitzaile musika berdina entzuten. Euskal musika, rock, metal eta baita ere atzerriko rock metal taldeak. Musikak ere eragina handia izan du zure argazkilaritako ofizioa duenez. Bai, atope bai. Bai, eta musika asko gustatzen zait, ezagutzen diatena badakite. Eta baita ere kontzertuak antolatzen ditugu Errenterian, eta musika munduan asko barneratua nago bai. Unai, mila esko. Bai, zuri. Bai, placer bat zuri ezagutzea ere, eta hemen egoteagatik zure txokoan. Bilaleko diago, agur bai, gure ikuslea. Oida. Agur! Agur, mi esker.